Eskoziak bere etorkizunaren inguruan erabakiko duen bezperan eta egunak falta direnean Kataluniak ere antzeko egingo duela, gaurkoan Euskal Herriatik esan behar dugu Euskal Herriak ere bere etorkizuna erabakiko duela oinarrizko izpide demokratiko baten delako. Neurri horretan sekula ez bada onartua izan hemen Euskal Herrian eta bestela ere Espainiako erretetxeko inor, gaurkoan ona etorri izana salatu nahi dugu eta argi esan nahi dugu Euskal Herriko etorkizuna gurea dela eta geure etorkizuna jabe garen neurrian hitza geurea dela eta erabakia ere geurea izango dela.